Ffonio hanes y ddinas a dangos Antigua, lle oedd wedi bod yn blentyn, a wedyn yn gosod ni yn y Montagna Russa, fel Trans-Caroloedd oedd yn sgrychian gwlad. Gora zilabaita jone emazteak eta txillardegik eta funtzian Montigelora behakin eta bere emazteekin gerituenekin. Eta Montigeldon goian erakusi zion Donostia guztia eta esplikazio zizkion historia guztiek Donostiari buruz. Eta gero zuzunien bila funtzien hor. Ume bilartzen eta berriro txolo montaña rosan ikutzera. The old challenge ydy fod o wedi cyflwyno i bywyd a brwydr Ewsgaleria mewn cyfnod arwrol iawn. Oso ez txillardegik niri erakusialako Euskal Herria eta Euskaldunak eta berarekin gainera bizi izan ditulako Euskal Herriko historiaren atal heroiko batzuk. O'r munud na fod gyflwyno fi yn ei prawdau i Telesffordd Monton, wedyn yn 1977 pan ies i ar y llwyfan adeg sefydlu ESB. Sortu ditu garaiak dira bat, Telesforo Montzon presentatu nindun egunetikan, ESB aurkeztu zen eguneraino, garai hori oso batzutik esauten berarekin, hauteskunde janko nuen. Oedd yn lythyrwr da, oedd yn sgrifenus lythyrau da, a tamer ohonyn nhw, mae gen i ddon ffael o lythyrau gan 19, a dwi'n cofio un oedd yn sgrifennu mewn cymysgedd o Ffrangeg a Castilieg. Ac os oedd pethau'n wael yma yn Ewsgari, oedd mwy o Ffrangeg. Ambell waith oedd llythyr i gyd yn Ffrangeg, a wedyn o'n i'n gwybod bod pethau'n ddrwg iawn. Oso idazioan asan asko gustatzen zitzaion, eta orduan ni banekien noiz zeuden gauzak gehiago Euskal Herrian. Zenbat eta frantses gehiago erabilik kulturetan, zebeti frantses gaztelanian hasten genuen, horrek esan dizun egoera oso txagazala Euskal Herrian. A dwi'n cofio y digwyddiad yn y hotel Alcalá, adibidez gogoratzen dut, Hotel Alcalá, saiatu zirenian eraitzen, idatzi zian gutuna. Oedden espositan. Oedd yn ddyn dewr, ac oedd yn fel hefyd yn fodlon dweud pethau am boblogaeth am y llaen. Gizon ausartazan ere egitzian Euskaldun guztiak bezala baina bereziki beste era batean ausartazan, ze gaiztan egia esateko gustuko ez bazan ere bere gertuko egin. Dwi'n falch iawn. Dwi'n falch iawn bod i wedi nabod y dyn a bydd ei eirio fo a'i esiampl efo chi am blynyddoedd i ddod ysgol i casglo. Posten naiz aukera eukin nulako nire bizitzan txillardegi zautzeko, eta bere ideiak eta bere eredua zuekin egon da dira urteetan eta urteetan. Rabelen pagan buginen bat defin.
begira, nintzen lau begira denean eta ikusi nola batean, minutan egun honetan, urua, inoa, guri nola izan. Eta ikusi dut, sartzen zelan, nik nintzen kontratu nire gabe kapatu nik eta ergoro biok reazio gara izan dut, kantu dira maia azbiak gutxinez, ez ikusteko edo ez ikusiak izateko, eta segitu dut bat. Impresioa bukatzen dira bat, izan dut zian abarra, hau abireko. Azkenean, doza barriko zaten, azkenean egin da, eta ikusi gero, eta kutsu batean, kutsu batean, gure hongan, eta nire maia restaurant, nire maia izan egiten, zebiat, inde izango eta baina, zauta bat zereko. Ez gara izan onena
benetako kanta erdituta gure ordua heldu da. Kaskartu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Kaskartu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. hizkuntzalari, idazle, pentsalari, soziolinguista, abertzale, intelektual, aitzindari, konprometitu, matematiko, koherente, ezinbesteko zen izan behar eta gainera, ideiak eta norabidea oso argi zituen.
Estatu batetik agian euskara azaldatuko, baina estaturik gabe ziur ezer, esan zuen berari egindako azken elkarrizketetako batean. Bere lurraldean beharrezkoak ez dira hizkuntzak galdu izan dira osoak izan. Eta hori hemen ez gertatzeko, euskara lehentasunezko estatusa beharra dela bere lurralde osoan. Legien eta prestigioaren bitartez lortu beharrekoa. Eta noski, hizkuntza politikaren bitartez arlo guztietan nagusi izateko neurriak hartu behar dira. Baina Frantziak eta Espainiar estatuek euren konstituzioekin ez dezue horretarako aukerarik ematen. Horregaitzik behar burujabe izan Euskal Herriak. Euskararen beharrezkotasuna, ukatzen dute legeek, hizkuntzaren desagerpenera daramadelako, berak gaitzu zeba moduan. Baina aldaketa honetan bultzatzeko herri honek euskaraz bizitzeko autua egin behar du. Eta gutako bakoitzak be, asimilazioak eragindako jokabideaz jabetu eta horren alde egin behar du. Txillagerik bera egin zuen moduan. Horren beste ezaugarren artean militantea, euskararen militantea eta ekintzailea nabarmentzekoak dira. Berak konbentzimendu osoz euskaldun izatearen arrotasuna bere eguneroko jakunaren erdigunean kokatu zuen. Eta edozein izan da ondorioa edo koste politikoa zein pertsonala, beti lehenetsi zuen euskara eta herri euskalduna. Printzipio politikoen gainetik jarri zuen euskara, ez bakarrik kartzela edo zigorra agurtuz. Askotan ez dira oso gustukoak edo onartuak izan bere irakurketak eta ekarpenak berak parte hartu izan duen mugimenduetan. Eta horren adibide dugu Euskal Herrien euskaraz mugimendua sortzeko erabakia. Askatasunarekiko esperantzaz betetiko garaian sortu zuten hainbat ekintzaile Euskal Herrian euskaraz. Tartean, Txillarretik. Esperantza eta ilusio garai horretan euskarari eta herri euskaldunari dagokion erdigunea emateko. Orduko mugimendu politikoen utzunean eragiteko. Eta orain, garai herri honetan, Euskal Herrian euskarazek 1989an sortu zuteneko arrazoi berberengatik, euskarari herri honen eraikuntza eta askate prozesuan dagokion lekua eta erdigunea izan dezan eragiteko konpromesua berresten du. Euskarak eraman zuen abertzaletasunera Txillarreri. Eta guri badagokigu orain, garaiotan ardura jokatzea. Eta euskara, euskalduntasuna gutxienez abertzaletasunen pare kokatzeko eragitea. Euskal Herria aldaketa etorrikoa da, euskarari eta herri euskaldunari dagokion erdigune politikoan kokatuta etorriko da. Ezin dugu gerako utzi. Euskara delako euskaldunon aberria, eta gainontzeko herrietatik berez egiten gaituena. Baita munduko egiten gaituena ere. Euskarari gabe, Euskal Herririk izango ez delako. Aro, euskaldun izateaz Txillarreri, eta aro gu bera gure erreferente izateaz. Horregaitzik, guk behintzat oso argi daukagu. Gure omenaldia bere bidea jarraitzea da. Euskaldun eta aro. Libratuko euskara Txillarreri. Lotura guztietatik, estatuen mugetatik, aske sentitu nahi. Euskaldun eta burugabe sentitu nahi. Eskerrik asko Txillarreri. Zenuen hasi
eta mundua ikusiko dugu gerora badaki, geure begitatik baina zure betaurrekotatik, geure begitatik baina zure eskerrik asko herri hau ez uzteagatik hiltzen, jardutearen letretan perla gorriak erritzen, ametsen ingeniaritzaz utopiak eraikitzen, jakitearen esaten, jakitearen aditzen, jakitearen urrengongana hurbiltzen, eskerrik asko berriro, eskerra ez zait kabitzen, denoi erakustearen koherentzia bizitzen, denoi erakustearen koherentzia bizitzen. Sukaldean egoten zara, baina goztentzat egita. Aurkian eseri eta leiotik begira, kristala lausotzen duen turdina efektu gabe. Eta ni, zeure begien ondoan nagoela. Hemen egon nahi eta egon ezin duten hori hitza emateko, Laura Minteri. Atzo Logroñon egon ginen eta nik ekarritako gutuna da Arnaldo Otegik zigarri idatzitakoa. Nahiago berak irakurri izan balio eta esun. Hau patzia, zure oroimenarako lerro batzuk idazteko eskatu didate. Eta ezker honez, hemen atorkizu sentitzen dudana esatera. Zure semea Joseba ongi ezagutzen duen Lorreneko kartzelan dagoen 5. modulotik. Aspaldi nekien gaixo sinela. Honela adierazten ziren Joseba bere gutunetan. Nik idatzitakotan beti galdetzen bainion zutaz. Eta orain agur esan diguzu. Kolpe handia izan da. Bai niretzat, bai kartzela honetan bizi anitza eragiota daiteke kartzelan zila. Bizi garen euskal preso politiko guztientzat.
Besteak beste, halako kolpeak intentsitate bereziarekin bizi dira etxe hauetan. Agian, joaten den bakoitzarekin konturatzen garelako besteak beste, gure kartzelaldiarekin ere zenbait eta zenbaitekin lapurtzen dizkigutela azken solasak, harremana, begirada eta besarkada. Baina hitz hauek idazterakoan triste banago ere, ez dut nahi tristeziaren apologiarik egin. Finean guk ongi dakigu gaztetasuna edo bizitza eternala eskaintzen duen gizarte konsumista honetan, hilabete honetan berapenekin, naturak ere bere baita erabituko gaituela noizbait eta den hori. Zeren eta afera ezpaita biologikoki eternala izatea, hori ezinezkoa baitzaigu. Afera da, gure bizitzak eternala izan daitezken irakaspenak ustea, konpromisori eta borrokari atxikituko dietenentzat. Eta zuk, ireki dugun askatze prozesuaren fase berrian, guztiz baliagarriak diren hainbat irakaspen ahaztu ezinak utzi dizkiguzu. Irakaspenak ugariak badira ere, niretzat hauek dira garrantzitsuenak. A, B eta C datoz. A. Nork ez du entzun edo irakurri Bertolt Brechten borrokan egin dutenen poema? Hortan dio bizitza osoa borrokan eman dutenak direla ezinbestekoak, eta egia da. Baina nik horri ausardi handiz zerbait gehituko nioke. Eta ezinbestekoenak dira bere pentsamoldea termino estrategikoetan planteatzen dutenak. Eta zu horitariko izan zara. Euskal Herria termino estrategikoetan pentsatzetik antolatu zenuten Euskal Erresistentzia frankismoan. Gure herriari proiektu askatzaile berrituak eskainiz. Eta zoiki ikuspegi estrategiko honetatik izan zen posible gure hizkuntza nazionala behar zituen arau batuak mahai gainean jarri eta garatzea. Baitzila, finean batzuk gobernu izateko borondatea duten bezala, guk estatua izateko borondatea dugu. Honek ezberdintzen du askotan pentsamolde taktizista eta estrategikoa, politikeria eta politika. Eta egun, irekitugun fase berri honetan, hil ala biziko izanen zaigu gure pentsamoldeak termino guztiz estrategikoetan garatzea. Honen arrazoia zintia da. Bizitzen ari garen krisia ez dela soilik ekonomikoa. Krisi ekonomikoari balore krisia, krisi klimatikoa eta krisi energetikoa gehitu behar zaio. Zibilizazio krisia da egungoa. Besteak beste, bai planetaren zein gure espeziaren beraren bizi iraupena arriskuan dagoelakoa. Eta mundu osoan krisi hauek gaineratzen dituen galderei ere termino estrategikoa eta mundu osoan krisi hauek mahai gaineratzen dituen galderei euskal erantzunak aurki beharrean daude. Finean eta berriz ere, termino estrategikoetan euskal utopia zein den berdefinitu beharrean daude. Horretarako, pentsamolde estrategikoa erabiliz. B. Euskal literaturari aitzindaritza eman zenion leturiaren egunkari ezkutua idazterakoan. Baina gauza guztien gainetik, irakatzi diguzu ez dagoela proiektu askatzailerik euskara eta euskal kultura proiektu horren sustabe bezala ez badira ulertzen. Eta nire ustez, txilak, egungo faseak derrigorrean behar du euskal kulturaren berpizkunde berri bat. Bere garaian, Estok Amairu sortutako lurrikara gaurkotua. Alegia,
Euskal Estatua helburu duen askapen prozesu honek politikatik haratago hizkuntzan, hezkuntzan, kultura, ekonomia, intelektualitatean eta baloreetan errotu behar du kimua garaipenik nahi badu. Azkenik, niretzat, izugarrizko irakazpena izan da Euskal Herriarekiko erakutsitako zintzotasuna eta leialtasuna. Bai, leialtasuna. Finean, herriari zor diogulako, eta ez beste inori. Zentzu honetan esan dezakegu sigla guztien gainetik, herri honek dituen helburu estrategikoen ganako behar dela leialtasuna. Gaur, hemen, ziur naiz, sigla ezberdinetako eta trajektoria ezberdinetako egin aldana bildu dela. Garrantzitsuena ez delako iraganean eginiko autoak zeintzuk izan diren. Etorkizun erabazteko konpartitu beharreko autoak baizik. Herri txikiek eta zapalduek oso garesti ordaintzen ditugulako gure arteko zatiketak. Indar metaketa eta batasunaren aldeko azinen, bai, eta horta gabiltza, batasuna eta indarra metatzen Euskal Herria estatua izan dadin. Zuk askotan epatzen zenuen, baitasun horren beharrak bidea eginen dugula beran. Zin dakizu. Batasuna printzipiotan eta borrokan oinarrituz. Eta leialtasunarekin batera, zintzotasuna. Zintzotasuna pentsatzen zenuela esaterakoan. Ados egon, ala ez. Egia iraultzailea dela. Eta lidergoak morala eta intelektuala izan behar duelako. Horregatik beti errespetatu zaitu eta errespetatu dugu. Zuzendaritzek ez dugulako aduladorerik behar. Egia esaten diguten kideak baizik. Egiak min egiten badu ere. Horregatik ere mila esker. Pentsamolde estrategikoa, hizkuntza eta kultura zutabe gisa eta leialtasuna eta zintzotasuna. Horiek dira zugaldik ikasitakoak. Ez ditut ahaztuko. Amaitzeko, bezarkada eta musu handi bat zure emazte, seinalaba, lagun, sendi, zein hor bildutako guztientzat. Eta zuretzat zilak, dezio bat. Hasi jeintosak, arzka itzala osoki, hainbeste maite izan duzun Euskal Lurrean. Agur eta hore txillak, gora Euskal Herria eskatuta eta Euskalduna. Arnaldo Otegi, Logroño, 2008ko urtarriaren batzak. Yes,
izan bakizue. Eta ekintza erraldoia ikusita ziur nago nobaiteko lotza ere sentituko duela. Gehiegi egin bezala baitatu duela. Baina horrelako eskontzale Illo alkarrekin, ikusita andana aukitia ikusita postu ere egin ditzake, hori ere ziren. Elkarrekin egin momentu txarriaka aurre. Eta elkarrekin gozatu ere momentu hona. Eta horrein ere elkarrekin, eta gure familiarekin batea, gure eskertzarik zintzoenak eman egizkizuegu, zuei hain zuzen, zuei, egunero gure herriaren alde egiten dezuten lan neketzu horregatik. Eta baita ere eskerrik beroenak eman egizkiegu. Hemen falta diren asko eta asko horiei, denok esantzen duen arazoak medio direla eta beti idani. Hain zuzen, abertzalen elkarra laguntzatzea. Abertzalen arteko elkarra laguntzatzea. Eta benetan esaten dizuet, ontzamentatik ikusita somatzen dela horixe. Elkarlan horren zantzumismo sendo bat aurrea doa. Eta beste dira. Gora Euskal Herri Euskalduna eta batua. proiekzio zientifikoa ere baduela. Eta baita kezka, konpromisoa eta ekibidea berezi ezinezko kontzeptuak
direla gure garaiko euskaldunontzat. Zertarako, aberregi gurean atzarreko hizkuntzaz arituko gara. Zilarrekin dira bezalako bide oparoa izan duen jendearen bizitza ibilbidea laburbiltzea nahiko zaila izaten da, oso zaila eginetan. Baina Jose Luisen kasuan ez. Jose Luisen kasuan, 3 hitz nahikoak dira 92 urte luzez luzatu den bere bizitzari izenburu bat jartzeko. Euskal Herria helburu. Euskal Herria helburu zuelako jainkoa eta bere zarra alde batera utzi eta garaiko beste gazte batzuekin batera urratsa aurrera ematea erabaki zuenean. Euskal Herria helburu bazuelako Kruz eta Mitxelenarekin batera Euskararen batasunaren aintzindari aritu zenean. Eta Euskal Herria helburu zuen inongo dudarik gabe deturia bakarrik zedukiden kokatu zuenean. Euskal Herria helburu izan da, bakina bat aldez entzungo genion abertzaleak norbere aldetik joan da gureak egin dugu, esaten zuen bezala ez. Abertzaleen batasuna, ezkertiaren batasuna, funtsezkoa ikusten zuen. Eta guk badugu hor poz handia. Garaiz, ibili garelako ziarren amets horren hasiera sikiera ikusi zezan. Horko dira, bildutako ordezkaritza zabalak azken urteotan honorabide horretan egindako bideo oparoa erakusten digun inongo zabaltzarik gabe. Ziarren eskainitako omenaldi ekitaldi honek batasun horretan hartzen du gainera bere zentzu erabatekoa, bere zentzu osoa. Berak pentsatu eta esaten zuen bezala funtsezkoa izango delako batasuna egun zabaltzen hasitako bidea bere proiekturik onena eman dezan. Euskal Herria euskalduna, burujabe eta sozialista. Eta bueno, bukatzeko, horrein bai, berriro ere urbildu zareten guzti hori gure eskerrik beroena. Deia egiten dizuegu, omenaldi honetatik atera gaitezen, Jose Luisek helburu utzi digun Euskal Herriaren erronkari batasunetik, euskaratik eta herriaren erekuntzan konpromiso irmoa dugula ekin diezaiogu. Beraz, gora Jose Luis! Gora Euskal Herria eskatuta! Gora! Eusko Gobernariak elkarrekin abstean.